Lehenengo galdera, hain zaila da euskara ikastea? Euskara zaila da, gaztelania edo frantsesa ama hizkuntza duten hiztunentzako euskal gramatikaren atal batzuetan, beste atal batzuetan oso erreza da. Batzutan epaile batek ere esan omen du. Oso hizkuntza zaila dela ikasteko. Bueno, horrek erakusten du hizkuntzei buruzko ezezagutza. Izan ere, hizkuntzek puzzle erraldoi bat osatzen dutela dio Itziarlaka hizkuntzalariak, eta pieza batzuk besteak baino gertuago daudela. Hizkuntza bat ikastea zailago da zure jaiotzetiko hizkuntzatik asko bereizten bada. Guretzat, txinera ikastea oso zaila da. Eta zeintzuk dira euskararekin antz handiena duten hizkuntzak? Finlandierak eta japonierak euskararekin partekatzen duten ezaugarri bat da oinarrizko hitzordena nola antolatzen duten. Katuak lau hanka ditu. Kisala on 4 jalka. Katuak deklinatzen dugu bezala, kisala esaten da Finlandia. Kisa da katu, kisala katuak esango kasu honetan. Miak Helsinkin ikasi zuen euskara, Joseba Zumaiako bere senarrak berriz Finlandiera ederki hitz egiten du. Zaila izan da euskara ikastea. Baina konturatu ala, bitu, esaldiak eraikitzen dian ere hizkuntzan bezala, horrek pausoak errazten ditu. Benetan konturatzen zea, guria bezalakoa da. Finlandiera iristerakoan, kaiku hitza ikusi nun, asko hitzare ikusi nun, sonoridade aldetik ere, pixka bat Euskal Herrian bezala nago, ni etxean sentitu nintzen, ez? Euskaldunoi erraso egite zaigu Finlandiera ikastea, Finlandiarrei erraso egiten zaie euskara ikastea. Soinuaren aldetik euskara eta japoniera gertu daudela diote adituek. Watashi wa Hiromi desu. Ni Hiromi naiz. 1985ko irudiak dira. Hiromik Lazkaon ikasi zuen euskaraz hitz egiten. Orain Tokioko Unibertsitatean euskara irakasten du. Laurekutan ematen ditut euskarako klaseak. Euskara da nire bizitzaren zati garrantzitsu bat hori da. Hortaz, eleaniztasuna uste baino errezagoa dugu gizakiok. Zaila izan da ere, hizkuntzak ikasgarriak dira. Eta elebakarra izatea, askok uste dutenaren kontra, ez da gizabanakoen egoera naturala. Burmuinak egokituta daude hizkuntza bat baino gehiago ezagutzeko arazorik gabe.